Botan, esan izenak efiliko izan da. Bai, nire izena Angel Arriola Olabarria. Bertxun, jaixo ginen, 1992. Eta, etxie izate jakon Olabarrini edo Txirrizkilon. Eta handik, zezan gutzut, eskola, beste dana leitxik eskola, eta gero hurrengo gabeko eskola, eta tigurten da proba kontun, orduan ez hauen futbolin, gure sasoin einbesteko zerik, eta gure diversionio probi izetzen, kaltzada junde lotu zozer, da harri tirika, eta gero hartze zendu zen, orduan ibiltze zine, gizon proban ibiltze zine honenak eta buruneko itxe zendu zen, da koño, haren, alako ilusioi eta gero karreteri izan berretxun, onna egon zan bat, torre izin zan orduan epokako onentxuena. Eta beste holako batzuk buruneko itxe zendu zen, da koño, haretxi zokiei segidu nahi hortik eki ontzen proban. Hori da. Etxien ez duz, ez gana eurik, ez... Ez, etxin ez geunken. Gu, haitxe, baserrik uzen astobitzek dute jute ginen. Aste azkenetan da astobitza ez egun kaminoik eta beste, eta karterik uste zituen kartak gorin. Astin baten jute ginen kartak eduta astobitza. Kartak gurritze zinen da, etxe egin duzen egun bide iru, da etxe ganau hartin, da hori ganau betik uste bizak dute. Horti dator ganau zaletasun, jen bat egoten da burun. Kendu ezin dugu kaseruk eta eozer keuzun leitxeik, eta hori ez da ebitetek. Zera, lehenengo gerretina hasi zinen zuen? Bai, lehenengo, proba karteru idisekin gatsa izete zan, orduan batez behitze jakon inderrai, oin baino untzekitxeako probak eta izete zin da inderra itxeban falta, eta lehenengo enbizete zendun gerritiran edo gizon proban edo harri jaztuen edo zozetan demonstrago enbizete zendun inderra zeunkela. Eta gero hortik ezetu zinuzen jentik eta azteza idikontun deolan. Hori lehenengo probie, ez da lehenengo izen bazan baina solutzen zengo zela patxi hori esplikizu ondo, hori batez hori bitza rekord. Bai, orduan sasoien, bakurin etxin zerra txubeteuen da han ibiltze ginen biherrin da ibiltze zein Brunoneko txaturre zate jakona eta txikin bai idisekin da ibiltze zan da baten holantxeik diskusinoia eta patxi goiko etxe ibiltze zan aixerdin zerran eta lagun eginen da koño, inderra gora eta inderra bera eta eure keixa zigelagu baino eta egin duen jokue. Txabarrin, berritxun, bertako gizon arrexaz, parejan. Federazioik eta parte hartu bari, baina kriston jentetzi, nobedadi izin zan, da egon zan, eta, errez, neku errez eta bazegin duen, gaztiok. Eta, anedota modun, orduan soldo nengun, lekeitxon soldo nengun txofer, general bataz, eta haren txofer juteko uniformit zapatakin degun bizetezen da, proban egin deurrengo domekan meseta eduteko, hunitzen da zapateia hankan sartu ezin de, bitze harrexik zapaldute, eta, koño, generalak kete pasa, eta, zanotzen, tronko batek zapaldu uste bitze eta ezin du zapatei sartute. Ez eitxez, etorri zaniego arte, holan. Familitxean zan da holan pasa esan. Da gero zuek gerretiran, prebentzio eta baino geixea lantzen zapatxetxu bat egin dut? Bai, ez ginen, orduan sasoien eutezin gizon probak alutza honutza, baina nire nitzen juten. Eta jokon bat edo beste, egin duzan, lehenengo hasieran Plazatorre eta Bixo parejan, gero alkarren kontra bai, holan. Misiñoi izete zan, idikontun destakaun eixe, idikontun, lehena entzute zen duzen antxia ona izen zan, potxolo ona izen zan da, koño, arek edadin zahartzen hori zela ikustu zen duen idi jabi,
are gatza itxitxe zuri deitzotzuela eta horrek itxeban ilusioi, da, bueno, holan ebile ginen. Da, itzain kartero? Holan, eta bera ibegire. Karretero, lehenengoz, norzi izmeneko batzen zara? Bai, lehenengo karreteru egingo naban... Astuaz, bai. Gaztelu, oin hilbarri dan gaztelu bisok, markinen, soldo nengo lozan hori be, soldo egun barri zen. Aztoproa egin markinen da gaztelu bisok. Aztalutzako astuaz? Aztalutzako astuaz. Egin duen proban. Da, proban egin, domeka gehu baten zan, da, proban egin de, orduan ondarretik garraina zutezin kamionak bilura, da, saldu, esatea egon bat, gute zan da, markinen sartu eta arekin junitzen bilura soldatzako artela. Bai. Da, gero, horrek azteko zelan egin, nahi horretan. Hori, horretan nintzen, nire metxu. Bai. Federal zaharri egin kami astu eta egin nintzen da. Da, gero, holan, beste, irisekin, behisekin, holan, errezin azizinen da kanpun azizinen? Ez, bueno, lehenengo probi izango zen, txikinek eta geuk egin duzen irisekin, Abadiñon, jokatuko naban lehenengo karreterutzia. Da, orduan, Andra Marixe eta, bueno, proban ibiltze zienak, eta Andra Marixe parienti gendun, aman lehenguzu zien, da, koño, ikusi, da Andra Marixek, ike ondo indok, da, urte ningok eta, hasi nahi entzun, da, orduan di ilusen joan dixeu, da, holan. Dero ja, handik aurrera, handik eta behizik eta jasote zendutzen, da... Bai, gero, holan, hasi ginen, da, egin duen epoka bate Lehoi eta Bisok pareja habituala, formate, ote ginen, eta joko matez pasan, beti askotan alkarrekin jokatzen duen, alkarren kontra jokatu duen askotan jokutan. Baina, holan ibili ginen. Gero, esango, tarte baten, nire bierra, eukinaban bierra, katxarruk, obrako katxarruk eta kamio, eta proba kontutik etxa etorritxe atza bisa honin, da, erre itxeza, eta epoka baten basberdut itxi naban. Eta urte batzu pasau zein, sasori gunen anegula pasau zein proban jokatu barik. Da gero oztabe, baserre sengatu nintzen, hasti geixua, eta beste modu baten zertut, egin naban beste ekitxaldi bat, batez bertxuarrak egin, da Agustinekin behin proba jokatu naban, bertxuko itxekin, holan ebile ginen. Arek eta oin ikusten di zahar proban, baina nik behin 55 urte initxunin nire buru zaharra behantzeatan. Proba konturiko eta askok horretxak laster itxi mindu pentsetan egotezeatan norbenak itxitxo hoba izango etetan da holan itxi inotzen. Gero atza hori lagaldi zian ondoren be, gerretinan zozen izan dule benzu ez da? Bai, gero, horre ipini zituen, arri handizekin ipini zituen gizon probak, Navarrezen hasitxe ipestarren, beste lego matzuten be bai, eta 3 gizoneko ekipu gehin ibili ginen, nire ibili nintzen Arrangiz da Agorxa, da 3 etxe gendun ekipu. Eta orduko ekipu igonena, beste geixa behute zen, baina Lehoi sakon eta Agustin ziren isixe beti primeri etate benak edo beti. Eta haren ondo igatzi, gutzeko neiku posgarri izetzen. Bero horre, arri onduzia, utzurlien badaz fotografia zuzu hartzen zaran? Ez, hendik nama parte gertu. Beste izo zen niguzu gehitxu edo? Zer zangotzu, Antonoiko behizan... Igude Andoniko behizan izteusak. Andonik, bai, hor gaztetan ekin eran, herriko jenti eta joku ineran da izetezan, herri bakotxeko karreteruk eta besti eta Andonei torreku eta errotarexan behize, izeben parejia, behiastunek, eta einzin joko batzuk, baren dait beste batzuk einzin geixabe. Eta Patxin, Andoneiko Patxin behizaz
bakarka be bai, askoitxin, Premisio Arxaz, kasero izeneko probalari bat hauen behi hono eukiban, eta duk arteru gaztik idurritxe bisok, eta torre zarrak gogundeukot zelan esatoskun, bastarretik eintzen da, kate jeluzete zuen mainelo galako, eta guk ez geunken idea, hondik orduan. Gero bestik atzetik etorri zin, den moskoen kriston lezinu dita, eta tapauen ota mintu gitxixen. Bai. Da hemen Martinek etxuarrinko proban parte hartzen duen, horren Andone Torreko behixiaz da parte hartzen duen. Bai, Andone Torreko behixiaz da barendan kontra baten hartu duen parte, da edo hasi ginen barendei. Da berretxun probatzen desafizioetan, Berretxun jokatu ben Andoneko horrek behixok, liutxeko idixen kontra, Premisio Arxaz da orduan jokatu duen Torre eta neu, bisok. Ba, lehengoteiko probi izango zen, nire lehengoteiko proba bat. Bai. Doktore, esplikazio bine arte hartu duen esplikazioerik Bai. gozuena, zerna, zera. Txopitxe eta bizigizunak jarri honain txeik eta aman esku, Eske, no. Azko baten, atzo anitxu behar, tenso zan anitxu behar. Bai, Lehiman konta baina, tenso behar. Anitxu gaina, kipuztek etxe hotzak. Atzo ala egituz, berretxo hotzak. Baina, zera, hori, afizio dut dira, torna, esplikazioa gozue, haustin betranke joan zan. Ai. Haustin asko ibilitxea da. Haustin egizaten dut, Alan, hartaialde sortu bat, neuri proban ditxar, patxik eta ez da inok esan da besti itxe alak dut esaten dut berak eta ze atzo pulgone hau ginen, da nahin bezet hartu den duzen, etorri zen Jose Burgon Andribe etorri zen, da Ramon Nebide betxan zen, da egin bat hartu jaso hemen atzo. Haustinena, nik haustin mutikotatik esertzuta hausu ginen da besti eta Jute zan tarteka eta baina ez zeman hori afezinoi segite itxeko, bere burui disiplini emoteko. Gaztetan, ostia, da kosta itxea egon da, gaztelu izan ez balitz, arek zeman urtengo seguramente. Baina gazteluk, bai irixe egin dut, bai gizonak egin Jesukriston pazientzixe eban. Eta antxi, insisti dut, ipini iban, banga, eta balixok eta haudok eta, horretxeik, urte ban da, gero demostrazio asko emoan da, ona izan gizun handixe, da, Txopitxek esate ban, zelan zazun Txopitxek, zer desafizio bian Txopitxek horre, abadino, ez, muntxuaren igul bat? Bai, jaixon kontra. Ede basi iban, Txopitxek. Gazteldu botlero? Bai. Antxe, kargizena ipintxe, antxe, ni botlero hona, esaten. Zata, ni botlero hona. Txopitxe, bere kontakizunien, euretiko kontakizunien. A ber, bai, baina, botilerue... Erlojeru, gaztelu edo honare. Gaztelu eruan? Txuri, bai, zoan, kontrapisu nun ipini zoan gora berie. Arrexei hori, zanbunoi ere etxeko. Holan. Eta gero, Txopitxe orduan, beti desapisuko gote zuen da, horrete zuen, etxabarri eta hortxe. Da Peru, horre gote zin, eta horren da, areiz, lati moten bat soku inerik eta besti eta. Egin duan aprobi, areke Txopitxe gane iba modun, ina joan nepe aprobi. Hartu orduan nefuzizan, nahi izte burdina gote zuen da, erun plaza, lotuti ipini, atzatxua, horretxua ipini aldean dixea, eta teban, 5 centimetro atzera horrela ipini. Egin duan aprobi eta bildu gontzan erreke joku itxea. Nahi beban torri etorteko eta solitare egula eta pasau artez eta hor lasa askoan. Bezion da joko egin. Da zerak atzo oslan ez eta anitxu. Berai proba irizi garratxu nire proban erakutzi asko gaztelu. Gaztelu berai asko. Irizi jartzen da oslan zan. Gaztelu militara irizi egin, militara ez pentseu. Gaztelu, nik gaztelu gehi asko ekarri ban, Galiziatik, Portugaldik etortu zein, da, ikarri barrixen da sekuletirik hemengo modu nuzeu bako irixek, pausu bitxiko baina alperregu pintite, pantata batena motora, ero hitxuan da, besteleko matame proba guzan da, motone gaztelu eta bisok irixek biarrinago proban, horrek irixok lehenengo hartxinak, hartxinan
nuluen monedo behiotzen, esebentitzen da. Gero gara, kauen, diesaten ontzen, baina honak, etxairun orduko sokan be, esaguneko zuen, honen poisueri eta besti eta. Itxibakin jarriko eta, ataiko hiri bata, primerak ataten ipini ban. Gaztelu. Terko, antxe, hata. Animali jarri guztakon, guztako ze. Baina antxe, insisti dute, venga. Serio, animali guztako, ganau eta bestitxe. Bai, ganau guztetan dalako, eta ganau ez biherra honi etxen dabenak diru etxik izte bitxen, etxen dago guztetako lako. Hau nahi txepe haxe. Nome saldi, ez guzteko, hango ze izen. Guke hau, martxi hau, nire zemiebi guztetako, baina, guko indaukon intensidadin ez da segiduko guk ezin daunin, seguramente, beste kasina mendiko batzuk guzti horrek errazeu edi. Eta ez da, bateko, Bat hortik botatazuz da horri bitxei, baina honak zein duen izaten dabe, ezin izaten da milagro egin, hendixe eta... Zein, beten nahi zu. Guztetako, baina, ez dut, kanpotik egiten da bere hogi zera eta... Bai. Listo.